Lanbide ekimenak 151,7 igon dau Busturialdean hartatutako pertsonen laneratzea. Gernika Lumoko enplegurako orientazio zerbitzuak banakako laguntzari esker hobetu dauz bere emuitzak, batez be 55 urtetik gorako emakumeen eta etorkinen artean. Horrela ba, Gernika Lumoko lanbide ekimenak enplegurako orientazio zerbitzuaren emoitzen balorazio positiboa izan dau. Azken bi urteetan, zerbitzuak 283 pertsonari emon deutze arreta. Eta laneko orientazioko zein esku hartzeko 609 ordu baino gehiago egin dauz. Hala adierazi da behintzat Gernika Lumoko udaletik. Jon Lejarragak adierazi dau laneratze bakoitzaren atzean historia pertsonal bat eta laguntza prozesu bat dagozala. Emoitza horrek erakusten dabe, banakako harreta eskaintzeak enplegua lortzeko aukerak hobetzen dauzala eta Busturialdeko garapen ekonomiko eta sozialean be laguntzen dauela. Erabiltzaileek euren egoera pertsonal eta profesionalera egokitutako laguntza jasotzen dabe, hasierako diagnostikoa egin ostean, izan be, lantalde teknikoak banakako ibilpide bat diseinatzen dau. Ibilpide horretan sartzen dira lan orientazioa, enplegua bilatzeko tresnen hobekuntza, prestakuntza ekintzetara bideratzea, enpresekiko bitartekaritza eta laneratze prozesuaren jarraipena, zerbitzuak unean uneko beharrei erantzuten deutzela adierazi dabe Gernika Lumoko udaletik, izan be kurrikuluma egitea edo eguneratzea, enplegu atarietan izena emotea, hautagaitzak kudeatzea edo eskaintzak bilatzea. Hartatutako pertsonen profilak eskualdeko lan merkatuaren errealitatea islatzen dauela adierazi dabe. 283 erabiltzailetatik 188 emakumeak izan zirala esanez, 74,2 eta 105 gizonak, 135,8. Bereziki nabarmentzekoa dela adierazi dabe Gernika Lumoko udaletik, 55 urtetik gorako emakumeen parte hartzea, zerbitzuan hartatutako talderik ugariena direlako 115 erabiltzaile. Era berean, parte hartu ebenetatik 101 etorkinak izan zirela esan dabe Gernika Lumoko udaletik, hau da, guztizkoaren 34 inguru. Lanbide ekimenak erakundeak egindako lana ez da soilik lan eskaintzetarako sarbidea errestera mugatzen. Zerbitzuak enplegagarritasuna hobetzen laguntzen dau, kurrikuluma eguneratuz, lana bilatzeko teknikak ikasiz, prestakuntza baliabideak eskuratuz eta hautaketa prozesuei aurre egiteko prestakuntza hobea emonez. Banakako laguntzari esker gainera, lan merkatuan sartzeko beharrezkoak dira motivazioa, konfiantza eta gaitasun pertsonalak zein profesionalak indartu daitezkela azaldu dabe Gernika Lumoko udaletik.